Bueno, ni porros payaso andáis. Ni pirrins, eta ni marimotots. Eta gurekin, ba, hemen aurrekaldean dugu Gorriti aztia txalo bero bat arentzat. Gorriti, ingurune ederronetan, ba, digulako, alako erakusketa ederra Gorriti eskerrik asko. Bai. Eta gero gurekin zaudete, Zarauztik etorri zareten itxastarrak, nu zaudete Zarauztarrak? Eskerrik asko itxasoaren brisa, gatza eta kresala kartzegatik zuekin batera, baina gurekin dauzkagu ere, aleiko txintxarriak, nu zaudete? Itxarri dute izena eta nabaritzen zaie. Eta gurekin dauzkagu, hemen bertakoak, Betelutik etorritako eskolako laguna, no zaudete zue? Bueno. Eta Betelutik etorri dira Pupu eta Lore. Puta de Pupu eta Lore, ba. Eta aki, nun dauden, baina hor daude. Ah, bai? Bai. Bueno. Eta dauzkagu ere lagunak ingurutatik etorritakoa beste batzu, no zaudete bestia? Bai, goxo, goxo, suabe, suabe. Nor dantzatuko du? Dantzatuko dute, Zarauztik etorritako dantzari txiki bat. Posi gaudenez, eta gu posi gaudenean, horrela kuadrillan gaudenean, epoitea egiten dugu, eta horretarako gure txapaz hartuko du eskuzu joa, haupa txapaz, eba txalo bat zertxo! Batuko dugu diren artean! Eskatu laguntza, eskatu! Balbita! Iru! Bat! Bi! Zabiru! Borobil geldoa, utxan eta utxetik sortua. Zulo isila, tarte honetan sortu gara azke. Arbazoen kronbletxa gure jaiotzaren ametsa. Bildena iesean. Hemen ni naiz egile. Ni naiz hemen nire nortasuna. Borobil honetan dago ni naizena. Nire arima eta zeru hortzi gardena. Kanpoan dabil denboraren joana. Hemen bizi da arnaz sakona. Kanpokoa nazmeneria. Hemen dago neu naizen guztia. Neure, neure, neure nia, munduan bizitzeko aukera berria. Orain barrura noa, euskaraz sortu genuen, etxe horretan bizi nahi dut nik. Birjaioko naiz berriz,
eta maiteko zaitut berriz. Birjaioko naiz argi, eta maiteko zaitut berriz. Birjaioko naiz txori, eta maiteko zaitut berriz. Birjaioko naiz euri, eta maiteko zaitut berriz. Berrilko naiz nire herri, eta berpiztuko naiz berriz. Oindala 3000 urte hemen jendea bizi izan. 3000 urte. Gure aitona monen, 20 aldiz esan, eta haiek, gure arbaso zahar haiek, hemen bizi zian. Eta jarri zituen harri batzuk, harri handi batzuk, hemen harri bat, hemen beste bat, hor beste bat, hor beste bat, horrela borobil bat egin arte. Eta horiek oain ikusi ditugu, indala 100 urte edo ikusi ditugu, tapatuta zeuden, belarretan. Eta zertzian, ba horiek, zer nahi zuen esan gure arbaso zarraiek borobilura egin zutenia? Hori da galdera zaila erantzuteko. Gorritik, baita ere aile bezala, hemen ibiltzea mendi hauetan. Ikuste ditu gauza zabalak, mendi tontorrak, zelai ederrak ikuste ditu, baino hemen egin du oaindala 3000 urte haiek egin zuen bezela. Sortu indu leku bat. Beak sortu du leku hau. Ta ez du sortu kanpotik barrura. Puztu egin du, hemendi bultziaz bultziaz jarri du. Ta hau hutsa gelditua. Eta Gorritik esaten dunean, hor dakazue borobil hutsa. Esan nahi du, hor dakazue bizitzeko behar dezuen tresna ederrena. Zuek nor izatea, hemen poetak esan du antxe, nor izatea hemen barruan, hor dago mundua. Baina hemen gugea. Batzu juteia, Indiaraino juteia horren bila. Han jartzeia, konturatu gabe euskaldunak gure barruko soluzio hori aspaldi bilatu gendula borobil hontan. Horreatikan hemen sartze zeaten bakoitzian sentituko duzue gauza berezi bat. Eliza barruan sentitzean bezalaxe edo ondartza zabal batean zuen buruakin pentsatzen aste zeatenean sentitzen dan bezalaxe. Edo konversazio batean, nik itzein beharrian demora guztian, isiltzen naizenean bestea entzuteko. Hor sortzen da kromletxa, bestiai entzunaz. Deitze zue, baki batzuk ez dezula bat enteitu. Nik behar izan ditut hori ulertzeko, 60 bat urte. Oso ondo, txalo bero bat, txapaz. Txapaz, komentu bat izan duen duzet, ote izazte hola izketan. A ver nola kantatzen deune. Oh.
hua prestatu digute. Datos te alegia ra, marunatxa lo meroia, zama edo batalienta. Gorriti, bertso hau, zuretza da alegiarren partetik, bai? Eta nire, bai. Presa o dente. Bai, zero partitura. Presa o dente. Bai. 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 Beteluko eskolatik gatozela eta Gorritiri kantu bat egin diogula, dedikatu diogula kantua. Ba, eskerrik asko. Espero dugu gustatzen. Colores betetzen duzu, hau jarrera zure.
Eta Kroblentzaren barruan Jose Andartzek idatzitako, sortutako, tapitzen laboak musikatutako, kantatutako, txoria txoria kantatuko deuden, bai!